8.info. Reclamamos aquí mismo que se garantice espacio institucional. Baita, justicia, eta unibertsitateko alorreko ehun eta laurogeita hamairu profesionalei gaia informatiboak zabaltzeko eta egunkarietako lehen orriak betetzeko erabili izan da behin baino gehiagotan. Oso modu sensazionalistan eta gure ustez, kazetaritza duen eta objektibo batek bete beharko lituzkeen oinarrietatik oso urrun. Zabaldu egin ziren gure seme-alaben nortasunak, haien argazkiak, delinkuenteak balira bezala argitaratu ziren, tartean adingabeena. Ez ziren informazioa kontrastatu, soilik txosten interesatuetan argitaratutako datuak erabili ziren. Edabideak dira gizarte osasuntsu baten kontrol tresnari garrantzitsuenetakoa. Kritikoak izan behar dira, independienteak, eraginkorrak. Ezinbeste berme dira interes politikoak eta ekonomikoek egia lausotu ez dezaten. Begibistako izan da denbora guzti honetan, estatuko komunikabideek eman dioten trataera eta Euskal Herriko komunikabideek eman diotena. Ikusten hemen argi dagoela, ez dela delitu terrorismo bat, berez lobo solitario deitzen zien horiei aurreiteko asmatu zen, sortu zen lege bat, lehendabiziko aldiz, aplikatzen diote, Liskar taberna baten parte hartutako gazte batzuei. Beraz, nik uste, zentzu gabekeri bat izan dela, eta justizia bere honean lan egin behar dela, eta eraman behar dela kasua dagokion tokira. Ba, izugarrikeri bat izan dela, eta logiko dela gaur hemen egotea familiak babesten eta defendatzen justizia egon behar duela. Azkenean familiak eskatzen dutenare horixe da, ez? Ez dut esaten ez da sikera epaitu behar ez denik gertatu zena, baina gertatu zena da azkenean hori taberna batean gertatutako istilu bat, asteburu guztietan, toki guztietan gertatzen denaren pareko bat, eta gertatu dena da hori politizatu egin dela, zentzurik okerrenean gainera. Komunikabideak suposatzen da krisian gaudela, baina oraindik egia da badauka agula, bakoitza bere neurrian, agenda markatzeko gaitasuna. Eta zentzu horretan bitarteko esaten zaigu, eta horietako gutako batzuk bitartekotasun hori erabiltzen dute eskubideen kontra egiteko, justiziaren kontra egiteko eta askatasunaren kontra egiteko. Eta, gero badaude gure artean onak direnak, kazetaritza ona egiten dutenak eta oso fatxak direnak, eta gero txarrak ere badaude, zentzurik zentzilloenean, alegia gaizki idatzita, zentzurik gabe, gezurra esaten dutenak, eta kasu honetan elkartu dira bi tragedia bada. Azken batean denbora guztia pertsona horiek hartzelan daude, epaiketa nik uste dut egongo dela eta oso zaila dela baldintza hauetan ja justizia egitea. Azken batean beraia gartzelan egotea injustizia badelako, ez? Objektibitatea ez du esan nahi potere faktikoen bozgoragailuak izan behar dugunik ez da gutxiagorik ere. Eta kasunetan hori ikusten da argi eta garbi, ez da nola manipulatu nahi duten iritzia, iritzi publikoa eta horretarako nola baliatu nahi dituzten komunikabideak. Eta horren aurrean guk aldarrikatu behar duguna da zentzua eta burua erabiltzea, begiak irekitzea, belarriak irekitzea eta ikustea zer den gauza bat eta zer den bestea. Eta gauza bakoitzari bere izena jarri beldurri gabe, hori ikuste dutela garrantzitsuena. Kasu honetan gainera kriminalizazioa etzen gelditu bakarrik herrian, Altsasu mailan, baizik eta bertsio ofizialaren kontra egin zuten beste askoren kontra, joan zen gure kasuan adibidez, ahotsan kasuan, saiatu ziren kriminalizatzen gure bertsioa, gure ahotsa. Thank you.